Ongi etorri, hilarte bizi elkarrizketetara, heriotzaren ertz ezberdinei helduko diegu eta gonbidatuak izango ditugu ertz hoien inguruan hitz egiteko. Aurreko saioan heriotza prozesu natural bat dela gogoratu genuen, emakumeak erditzeko dituzten baliabide naturalak bezala gu denok baditugula heriotzaren aurrian fisikoki eta psikologikoki prozesu natural modura bizitzeko aukerak, eta ari horreri tiraka, esango genuke normalean heriotzaren inguruan ezagutzen duguna dena dela beltza, eraikitako beltz, itxusi, beldurgarri hori, eta baita heriotza prozesu zailak iristen zaizkigula, albistetatik edo kultur sorkuntzetatik, baina asko dira baketzuak edo prozesu lasaiak, medikurik gabe direnak, aurrekoan hitz egin genuen bezala. Baina sarritan gaixotasunak egoten dira, tartean, eta medikua behar izaten da. Eta medikuek heriotza prozesuetan badute teknika eder bat, eta da ilurreneko sedazioa deitzen dena. Ilurreneko sedazioa da berez mina hiltzen ari dena, minez edo deseroso dagoenean, sustantzia batzuk erabiltzen dira, kontzientzia jeisteko eta baketan egon dadin, ezta? Dosiaren efektua pasatzen denean, kontzientzira bueltatu daiteke. Eta hor dago, dosi hori pixkate zaintzea, minik ez agertzeko edo deserosotasunik ez agertzeko. Gertatu daiteke, heriotza prozesua bizkortzea ere, sedazioa gertatzen denean. Bueno, gero beste gauza gertatzen dena da, ilurreneko sedazioarekin da, eutanasiarekin nahazten dela, askotan. Eta hor, ezberdintasunak badaude, batetik substantziak, erabiltzen diren substantziak ezberdina dira, sedazioan erabiltzen direnak kontzientzia gutxitzen dute, eta efektuz kontzientzia berreskuratu alda. Ez dira heriotza sortzeko substantziak, ez dute heriotza sortzen efektu bezala, ez da beraien helburua. Kontzientzia gutxitzea da. Esan dugun bezala, gero naiz eta batzutan heriotza prozesua bizkortu. Eta eutanasian lortu den eskubidea da sustantzia horiek heriotza sortzen dutela modu azkar eta minik gabe. Hori da eutanasiaren helburua. Duintasunez heriotza sortzea. Gero egoerak ere, sedazioaren eta eutanasiaren egoerak ezberdina dira. Sedazioa ematen da gaixotasun batek edo heriotza prozesuak berak minak edo deserosotasunak sortzen dituenean. Heriotza prozesuan gaude. Ja, hor egon behar gara. Edo berak gaixotasun batek sortzen dituen albokalteak edo efektuak sintomak oso mingarria dira, ezin dira kontrolatu inolaz ere, ez dago modurik hori kontrolatzeko, da sufrimento horreri erantzuteko, sedazioa erabili behar da. Hori da sedazioaren momentua, edo modua. Eta eutanasia berriz, norberak erabakitzen du, baina egoera zehatz baten aurrian, da heriotza sortuko ditan gaixotasun bat daukadalako, edo bestela, sufrimiento fisiko edo emozional batean nago, eta ez dago modurik hori bueltatzeko. Ordan, orgoaz, ilurreneko sedazioari buruz hitz egitera, nik aipatu dizkizuet pixka gainetik ezberdintasunak, baina galdera pilo bat egoten dira ilurreneko sedazioari buruz. Ordan, gaurko saioan, Inigo Zuberbiola daukagu, gurekin, zalantza hauek argitzen joateko, eta esan nahi zuet, bera etxeko hospitalizazioko medikua da, eta zaintza aringarrietan mastera du, bere lana zaintza aringarriak dira. Ordan, norbait zalantzak argitzeko bada, bera da. Ongi etorri, Inigo, eskerrik asko gonbidapena onartzearren. Kaixo, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Esan behar dugu, lasarten gaudela, bere herrira etorri garela, eta hemen eskertzekoa da txoko hau irikitzea honetaz hitz egiteko. Inigo, bai azalduko, galdetuko dizut hasiera honetan zure lana azaltzea, zertan datzan zure lana? Bueno, esan dezun bezala etxeko hospitalizazioa da. Euskal Herrian zorionez nahiko garatua da hospitaleratze modu bat da, dala, etxean hospitaleratua egotea. Euskadin 30 urte baino gehiago da funtzionatzen duela, eta patologia batzuk eta patologia batzuen egoera batzuk etxean atenditu daitezke, baina ospital mailan.
Eta horren barruan ere, dago zainketa aringarriak. Zainketa aringarriak ospitalean egiten dira, planta bat dago edo unitate bat dago adibidez Donostiko ospitalean eta ospitalea handi gehienetan, eta egoera batzuetan ospitalean egiten da, baina beste egoera batzuetan etxean egiten da. Eta hori pazientearen egoeraren arabera dago. Aukeratzen dunaren arabera, baina zainketa aringarri batzuk etxean egiteko adibidez, inguru bat, familia edo lagun inguru bat behar du, gu ez gaude 24 orduak paziente horien etxean, guk bisitak egiten ditugu, telefonozko arreta bat ematen dugu, baina behar dute ingurune bat, orduan, badaude pazienteak nahiko luketena jun, baina ospitalean geratu behar dutenak, nahikoa laguntza ez dutenak, edo pentsatu adibidez 2 pertsona heldu eta bat gaixo, baina bestea ere erdi gaixo, eta hartapen hori 24 ordutan egiteko zaila ingo litzaiokena, edo bakarrik bizi den pertsona bat, eta ordea beste batzuk aukeratzen dute etxean egitea, guk baldintzak behiratzen ditugu, eta zainketa aringarriek ere etxean egitea. Eta tarte hortan nik zainketa aringarrietara dedikatzen naiz. Zu ekipo horretan, etxeko hospitalizazioko ekipo horretan, zaintza aringarriak, zainketa aringarriak egiten dituzu orduan, horretan bakarrik. Zainketa, etxeko hospitalizazioko ekipo gehienetan, talde guztiak zainketa aringarriak eta aringarriak ez dienak ematen dituzte. Gure taldea oso handia da, eta baimentzen digu, 2 talde osotan bezala egoteko, nolabait pixka bat espezializatzeko bezala, baino gaude leku berdinean, eta lankide berdinakea, eta elkar laguntzen dugu behardanean, edo... Bai, beti nik entzunda ditut, bai Bizkaian da Gipuzkoan, eta zaintza aringarrietako etxeko hospitalizazioko ekipokoa direla goxoak, eta babes handia ematen dutela, hori, bai. Nik uste gure ekipoa baino egoera dala goxoa. Norbaitek etxean egitea aukeratzen duenean, asko pentsatu du, edo buelta batzuk eman dizkio, normalean pentsatu du laguntza beharko duela eta hitz egin du etxekoen artean, osea, egoera landua egoten da, bai pazientearen partetik eta bai familiaren partetik gehienetan. Eta orduan, gu erreztuta dagoen egoera batea sartzen gea. Eta, saiatzen gea aldan goxonak izaten, eta aldan errezen egiten. Horretarako ere ikasita, ez da? Bai. Hor, zure lanagatik, edo zuen lanagatik, heriotza prozesu asko ikusi dituzu, heriotza momentu askotan suertatu zaizue, egotea? Bai, azkenean, hasi aurretik aipatu dugun bezala, urte asko damakit hontan, eta batzuek prozesu guztia hartatu arren, ez gaude heriotzaren momentu zehatzean, ez gaude etxean, noski, 24 ordu ditu egunak, eta azkenean, ez dakit, patuak edo pazienteak edo ez dakit zeinek aukeratzen duen, noiz hiltzen dan, baina bertan gaudela, etxean gaudela, askotan. Edo asketan, igual egoera zalantzazko edo bat ikusten badu familiak momentun deitzen digu eta bertaratzen geha, orduan, prozesua bertan ikustea, askotan sortatu zaigu, Ze hor, adibidez, beti esaten da ez, esan digute sedatu egin behar dela. Ezta? Momentu hori zuentzat, adibidez, nola zaintzen, nola ematen da? Nola izaten da? Sedatu beharra. Sedazio aringarria erabili beharra. Sedatu egin behar dela, danon artean erabakitzeko gauza bat izan beharko luke, gauzak ondoingo bakino. Lehenengo pazientea. Gertatzen dana, gaixo guztiok, ez degula pentsatu eta verbalizatu eta familiarekin eta medikoarekin hitzein zer nahiko nuke ze egoeratan. Ideala hori da. Eta paziente asko gaina gu ezagutu bezain pronto, etxea jun aurretik, batzuk lehenengo bisita etxean egiten digu, baina askotan lehenengo bisita ospitalean egiten diegu. Ospitalean zeuden eta esan diete, ez zera sendatuko, hau gaizki dijoa, nola nahi dezu urrengo fasea, etxean edo ospitalean, eta erabakitze dute etxean. Eta orduan lehenengo bisita ospitalean egiten zaie. Bisita asko, lehenengo bisita, zainketarien garrietako, edo beste espezialitate bateko plantan egiten zaie, informatu zaienean gauza ez dijo ala ondo. Eta batzuk lehenengo bisitan esan dute, ni hola eta hola, eta gaizki baldin banao, nahi sufritzen ez utzi, eta behar baldin bada lokartu nazazu. Batzuk lokartu erabiltzen dute, lokartu hori sedazio balitzake. Eta gauza oso garrantzitsua esan digu. Eta esan dio familiari, eta orduan gu badakigu, ungo gehala aldan sintomak gehienak entzen, mina dala, botalarria dala, zinegona dala, eta momentu batean ezinegon hori ezin badegu konstienteki kontrolatu, lokartuko degula. Ez badegu hitz egin, saiatu behar dugu konfiantza hartzen degunean, gai delikatu hortaz hitz egiteko. Eta
paziente askok ez dute nahi, beldurragatik, lotxagatik, ez dutelako sentimenturik esteriorizatzen, eta familiarekin erabakitzen da, baizu, neri iruditzen zait sufritzen ari dela, bai, neri ere bai. Baina beti izango da gauza subjektibo bat. Beste kultura batzuetan guk sufrimendu bezala kontrolatzen, ikusten duguna ez dute sufrimendu bezala ikusten, eta heriotzera ailatzeko pasaberdian pausua konsideratzen dituzte, eta natural, eta gaina izenak dituzte, eta bar, eta bar. Eta, orduan, sedatu behar degula hori... Zuek alegintza zarete ez esaten, ez egoten momentu bat esaten, sedatu engo zaitugu. Edo sedatu egingo dugu, familiari. Familiarekin, eske danok zerbait berdina ikusi behar dugu. Iruditu behar zaigu dan hori sufrimendu bat dagola. Eta niri iruditzen baldin bazait sufrimendu bat dagola, baino pazienteari eta familiari ez, nik hori errespetatu beharra daukat. Claro, bai. Eta... Horrelako kasurik ematen da? Bai. Sedazio aipatu dezunean, aipatu dezun mina baretzeko eta mina beste erabatea kontrolatu ezin danean, konortea kontzientzia galdu arazten dela, eta hori egia da, baina gehienetan ez da mina izaten. Ze minaren bila asko zer lehenago juten gea. Mina egunetik egunera galdetzen dugun gauza bada, eta mina kontrolatzen egunero saiatzen gea. Eta mina kontrolatu ezinik sedaziora gailatzea gertatzen da, baina asko gehiago izaten da, azken egunetan, kombinazio bat, sintoma kombinazio bat izaten da. Ezin egon, konorte nasketa bat, buru nasketa bat, sintoma fisiko eta mentalak nastutzen dian egoera, agitazio, narriadura, izen ezberdina ditu. Adibidez, arnasa estua eta... Arnasa aldaketak eta bar, eta hor baloratzen dugu, idute zaigula sufrimendua dagoela, baina badabe familiak, ez? Gure amona holaxe hiltzan, eta guk lasa ikuste dugu. Eta guztu, bueno, nik ezin dut inor behartu, ez baldin badit pazienteak lehenagotik esan, eta familia iduitzen bazaio laondo dagola, gu batzutan igual tripako minakin juten gehatxetik, baina errespetatu behar dan zerbait da. Oso gauza subjetiboa eta kulturala eta pertsonala da. Baina gehienetan, oso ados gaude da, gaskinago, gaski ikusten dut esaten dizu familiak, eta guk ere gaski ikusten dugu, eta saiatzen da, esan dezun bezala, kontzientzia galdu gabe sintoma horiek kontrolatzen, eta lortzen ez baldin bada, kontzientzia galduz. Lehen aipatu duzu, ezta, gogo eta idealena izango zala, gogo eta eginda, heriotzari buruz gogo eta eginda, eta informazioa izan da, eta iristea, ez da horako momentuetara. Bueno, ni askotan egon naiz jendeekin heriotzari buruz hitz egiten, eta gogoetatzen, ni ez naiz medikua, orduan egiten duguna da, danen artean gogoetatu, eta nik dakidana kontau, bestia dakidana kontau, eta eraikitzen goaz, ezta? Eta hor, idealetan, sedazioari buruz, nik kontatu egingo dizut, aberzuk nola ikusten duzun, ezta? Sedazioari buruz hitz egiteran, bada, gogo eta eginda gero, moduak edo desioak plazaratzen dira, ezta? Da, badaude batzuk esaten dutenak, bueno, nik nahi dut sedazioa, ja, heltzen manaiz momentu horretara, eta minez, edo, ja, eriotza momentuan sartzen banaiz, edo minez, bai, hori, nahi dut sedazioa izatea azkarra, sakona eta eriotzaraino berriro konortera etorri gabe izango dena, tita, aldanik eta azkarren. Eta orduan eskaera hori da, bale, zuk legea edo zaindu beharko duzu, baina ni nahi dut alik eta azkarren izatea. Hori da modu bat. Bigarren modu bat, holan ezagutu duguna, eta tailerretan hitz egiten duguna da, esatea batek, nik kontziente nahi dutil, baina minak agertzen badira edo pizka komplikatzen bada, eman zerbait, baina aldala kontziente mantentzea, edo lukartu batzutan, baina alik eta kontzientean. Orain, ezin bada soluzionatu, bueno, eman niri azkarrena eta ez joatea, baina nik kontziente nahi dut. Hori, dordan eskatzen dutena da, sedazioa behar badut, dosi txikiena, aldanik eta txikiena, minak, hori da beste desio bat, eta gero beste desio bat, dagoena bebai, agertzen dena da, nik ez du nahi sedaziorik. Eta izan daiteke sinismen bat gaitik, eta heriotza prozesua, eta, bueno, kultura bat gaitik,
Eta baita ez, pentsatuta kognitiboki edo neuronalki eriotza prozesu natural batek behar duela prozesu bat, eta orduan sedazio horrek eragingo diola prozesu horretan, eta orduan ez du nahi, bakoitza bere arrazoiak ditu. Orduan, 3 kasu horiek ikusi ditugu, eta horri biltzen gara, ze koloretakoa naiz momentu honetan, eta horretan, orduan galdera da, zuk mediku bezala eta espezialista bezala sustantzia horiek erabiltzen, eta uste duzu posible dela erantzun gogoeta egin duen pertsona horreri esatea, ahaleginduko naiz eskatzen duzuna egiten. Ez bada, baietz, claro, baina bestiak, beste bi horiek, holan? Ahaleginduko naiz eskatu diazun aiten? Bai, noski, ni beti ahalegintzen naiz. Bai, baina hori oso garrantzitsua da, ez nahi zut, bakoitzari nahi duna errespetatzen saiatzean, nire ustez basikoa da, beti eta zainketaren garrietan gehiago. Hor, puntualizazio bezala. Sedazioa da lehenengo adibidea jarri dezuna. Osea, lokartu, konorterik gabe eta eriotzer arte. Ilaurreko sedazioa. Agertzen dianean sintoma batzuk guretzako evidenteak dianak, hor normalen atzera bueltarik ez dago. Ez dago sedazioa esnatuko dana eta gero ongi ongo dana. Hori, ilaurreko sintoma batzuk badaude, batez ere ja evidenteak dianean, hor sedazioa behar dula, sakona, jarraia eta eriotzer artekoa. Bigarren adibidea jarri dezuna, hasieran ez da sedazio bat. Alegia, zuk kendu izkiazu sintoma guztik, baina ja ondo ez baldin manago ordun sedatu nazazu, ordun da sedazioa. Ordura arte da, zainketaren garrien beste parte batzuk, sintoma kontrolatzea. Eta sedaziorik ez jartzea, sedaziorik ez jartzea da. Diferentzia hori da, kontua da, gero benetan ez daudela 3 kolore. Gero daudela, 18, edo 58, edo hor tarteka, eta ez esan dizunak gero baiet esate dizu, eta adibidez ez sedatzeko esan digun jende asko, gero bukaeran hitz eginez beraiekin ze. Oberena da pertsonarekin hitz egin ahal izatea. Eta gehienetan hitz egin da ideke. Eta sedazio ez nahi horretaz hitz egiteakoan, batzutan adibide konkretua jarri, eta igual sintomak esplikatu, ez? Baina min izugarri bat, edo arnasestu zegat. Ez, hori kendu diazu. Eta hori kendu diazu, konstientzia kendu gabe. Baina batzutan, ez da marra bat, ez da de miligramoak pertsonako, ez da kiloko. Azkenean, batzutan pertsona txiki batek dosi izugarriak behar ditu, beste batzutan pertsona handi batek dosi txikiagoa behar ditu, eta galdetu izan digute, zenerekin experimentatzen, ni badaki zer erabili behar dudan, baina gero hainbeste faktore daude, pertsonalizatu inbarra dagoela, beti. Eta orduan, adibide konkretua jarri, sedaziorik nahi ez duen pertsona bati, eta baina agertuko balitz, adibidez, ez dakit, odoletan ari zehala, edo sintomak arnasestuarekin ari zehala juten, eta batzuk kasu hortan lokartu nazazu. Gehienetan sedazio bat aplikatzen dugunean, izaten dira sintoma eramateko zailak dianak, eta sintoma violentoak, edo familiarentzat, edo pazienteantzat, edo bientzat. Orduan, ez sedatzeko hortan ere, askotan esate dute, baina kasu konkretu hauetan bai, konertu galdu dezadala, edo behintzat neregatik edo etxekoengatik konertu galdu dezadala, edo, orduan, baina, 3 kolore horietan, orokorki jendea mogitzen da, eta noski moitzen gehala, bai. Sintoma kontrolatu izkiatzu, baina, eta gaur, konortean dantzan aitu nadila, erdi esna, erdi lokartu hortan, baina hori normalian ez da sedazio bat izaten. Azken aste egun, edo aste egunetan, jende asko, gaixotasun larriekin, oso lokartua egoten da. Eta ez da lo bat, gauza bat lo da denean gauean, baina egunez, nik erdi brometan esaten diet broma egin daiteken egoeratan edo pertsonekin, nola aparatu batzuk gehatzen dira itzalita argi gorriakin, hortxe gehatzen diala, ez? Erdi esnak, baina igual zerbait esan da komentario horri erantzuna ematen diote, eta egoera hortan egunak edo asteak egoten da jende asko. Orduan, debilidade hortan, eta zer dizu, erdi lokartu egon zen, baina mina zeukatean kendu zioten, hori ez da sedazio bat, hori da, gaixotasunak eta batzutan botiken kombinazioak ekartzen duen lokartzetxo bat edo ahuldadeak ekartzen duen sintoma bat eta sedazioa eskatzen duena izan den dira sintoma deigarrigoak eta gehiago molestatzen dutenak.
Bitxu, eske, zer dan, zuri entzun da, bale, argi gelditzen zait, baina gero egoera batzuk entzuten dituzu da, hemen zer gertatu etezan, Bai, ezta? eta nik 15 urte baino gehiago damakitontan, eta etxe bakoitzean da, Bai, a ber, claro, bai, claro, eta norbait sedatuta dagona 3 egunez dosi sakonekin, eta bapatean begiak irikitzen dituna. Ze gertatu da? Ez da idearik ere. Eta dosiak beste pertsona batekin erabili nitunaren hirukoitzak erabiltzen ari naiz, motiboak eskatzen zulako, edo kostatu zitzaigulako sedazio sakon batera iristen, edo gauean bullak egiten ditulako, eta bapatean begiak irikitzen ditu. Osea, logikatik eskapatzen dian gauza asko daude. Adibidez, kasu batzu nituen zuri komentatzeko, ez da? Bat zan hori. Sedazioa ja hitz egin da, gaixoak bazekien, sedazioa zetorrela, beren gaixotasuna gaitik familia, sedazioa, eta, klaro, beraiek pentsatzen zuten, hori ja, eriotzara konorterik ez zuela eskuratuko, ez da, berreskuratuko, eta momentu baten, esnatu. Klaro, horrek ze sufrimiento sortu zion, eta, klaro, esaten duzu, ostras, lehenengo pentsamentua da, jode, ez zuten kontrolatu, dosi gutxiegi eman zuten, ez? Ez hori, edo bestela abisatu behar zuten, nola, hori, orduan, klaro, hor, aipatu duzunetik, hori ez da, maiz gertatzen den gauza bat, baino gu dosia kalkulatzen ditugu, edo aurretikan erabiltzen egin botikan gatikan, da eskaten sintomen arabera eta bar, edo bestela, bapatean egin behar den, edo egoerak bapateko sedazio bat eskatzen duen momentuan, medikazioa jartzen hasten gera, eta kontzientzia galera horre baloratzen goaz sintomak nola gertzen dian, eta gero horrekin egun guztiako kalkulo bat egiten da. Baino tarteka agertzen da jendea, logika hortatikan ies egin gu etxetikan joaten geraneako, edo ospital batean gelatikan ateratzen geraneako pazientea inkonstiente dago, lokartua, lasai dago, baino eta gero eguneroko edo urrengo orduetarako kalkulua egiten da eta bar, baino porcentaje txiki bat, bapatean logika hortatikan joan egiten da. Badaudega faktore asko ez dianak biokimika bakarrik. Eta, lokartua egon, hori gaina gertuko kasua dut, ez laneko, baizik. Lokartua egon, sedatua egon, azkenetan egon, urruti bizidan alaba etorri, gelan sartu, begiak iriki, alaba agurtu, eta berriro lokartu. Edo 2 egun sedatuta egon, eta bapatean begiak iriki. Oso gutxitan gertatzen den gauza bada, batzutan kasu estremotara juten genean, igual sensazionalismo puntu bat hartzen du, eta jendea igual horrekin ikeratu egiten da, gehienetan, sedazioak lortzen dira inongo arazorik gabe, lokartua dago, lasai, eta familia lasai dago. Eta gure kasuan, etxean adibidez, ez dagoela ospitalean bezala timbrea jo, eta norbait etortzeko modua, medikazio berdinaren dosi ezberdinak uste zaizkie senitartekoei eta erabiltzen erakutsi, momenturen batean sintomaren bat agertuko balitz, edo mugimenduak edo hasiko balitz, edo keja keinuren bat edo, pixka sakontzen laguntzeko, eta aldan bezain pronto guri deitu, eta gero dosiak doitzeko. Bitxu, eskeulako kasuak, ez da entzuten desunean, beti eskertzekoa da argi jasun hori, ez da. Beste kasu bat adibidez, izan etxean zeuden, izan pertsona heldu bat, ohean zegoen, ahul, ez da, ez zegoen eriotza prozesua, baina bazekiten, ez da, ja laster, geldika, eta sintomaren bateko agertu zen, eta urgentzietako medikuei ditu, da etorri zen, ez da. Eta, hor zebilela, eriotza prozesuan zegoela, eta sedazioa eskaini. Ez da, sedatu ingo dugu, eta erreflejua izan zuela galdetzeko zer da sedazioa, zezekitela, ez da, zer da sedazioa. Matea sustantzi bat, kontzientzia jeisteko, da lasai egon dadin, ez da? Bada espadan, azten bada mugitz, pixkate ez, deseroso, horitxiko da. Baina, gure familikoa, ondo badago, lasai dago, eta eriotzaren beldurrez da, da betiko, bakizu, baserriko pertsona, eta ez dugu behar, da,
esaten, eskerrak, claro, bere kezkazan bai, baina ni joan egingo naiz, eta azten bada gian gero tardatu egingo dugu etortzen, eta baina, gure arriskura, baina ez du behar, ze ez dugu beldurrik, edo bintzat, berak beldurrarekin hori egiten zuen, eta horrela izan zen, familia inguratuta, aurrak ere tartian, esnatu zen momentu batzutan, hitz egin zuen, agortu zituen, geratu zen, eta hil zen, temporara. Egin zuen eriotza prozesu natural bat, ezer gabe, eta orduan galdera zen, batzutan beldurrak eraginda, sedazioa ere, igual, agian behar ez denean, bai familiaren beldurra edo medikuaren beldurrak sortzen dituela, ez da, egoera horiek. Bai, nik uste, bai, beldurrak, inseguridadeak, edo, ez dakit, kasu konkretuetan sartzeak, igual nire hanka sartzea ekarri dezake, ez? Baina, batzutan, edo mediku horren inseguridadea, o igual, ez dakit, igual urruti bizi baldin badia, eta esaten dezuna, gero, igual momenturen batean sintomaren bat agertzen bada, atorratu ingo dut, edo larun bata baldin bada ni, igual osasun zentroa itxita daukat, eta ni ez nago hemen, eta igual bere insegurtasunetik ari da, bai, aurre hartze horrek, guk kasu horretarako, erdiko bidea ere saiatzen gara bilatzen, lehenengo eskaini berdia gauzak eta ikusten badezu, danak lasai daudela, prozesua ulertzen nahi dira, pazientea lasai dagoela, ez da ezer behar, lehen osan dizuten bezala, atezain bezala, ezunean deitu diazu. Baina bestela tarteko modua bezala, guk larrua zalazpiko bidea asko erabiltzen dugu, erderaz bia subkutanea edo esaten dana, eskaini jartzea besterik gabe, inungo botikarik eta ezer jarri gabe, baina erraminta bada, lanabez bada, eta botikaren bat utzi, eta esan, hau agertuko balitza, guk posible ikusten ditugun sintomak, pazienteagatik, egoeragatik, historialagatik, kontatzen digutenagatik, posible ikusten ditugun sintomei aurrea hartu, eta utzi. Kajoi batean, esan hau agertuko balitzau, eta hau agertuko balitzau. Mina balitz, arnasestua balitz, botala balitz, eta hortxe. Eta erabiltzez badituzue, perfecto. Eta erabiltzen badituzue, abixatu. Eta hori, guri ere igual lasaitasun puntxu bat ematen digu, zegu ere inseguridadea dazkau, eta nahi izaten dugu, behin bertaratuta, aldan goxona izan dadila, ez? Eta goxo ikusiarren, esan duzu, eta gero bapaten, deitu izan dugu, azkenean botakaz izan, da pena ematen dizu, ez? Familiak eta pazienteak ondo onartuta, eta natural onartuta, eta izan arren, pena ematen dizu, inorrek azken momentuan berdin zait minar nasestua, botalarria, odan adalakoa pasatzea, ez? Orduan, erdiko bideo ire egin daiteke. Utzi errekurtsoren bat, eta behar balitz, hortxe. Mira, esaten dozunetik, ze garrantzitsua da komunikazioa, ez da? Gogo eta aurretik eginda, eta ez badago behintzat komunikazioa azalpenak, galderak. Oinarrizkoa. Eta batzutan gaina, zu hortan zabiltzala, edo, segun zeinekin hitz egiten den, ez, edo aurretiazko borondatezko dokumentuan, eri, iruditu zait, oinarrizkoa, eta igual danok euki barko genukan gauza bat, baina danok ez geha berdinak, eta danok ez du berdinain behar, baina batzutan, izgutxiko pertsonakin, egun batian, arratzaldeko bostetan, periodikoa irakurtzen nahi dan, esaldi bat nahikua da, zu jakiteko pertsona hori nolakoa dan. Ez, ikusi dula, edo norbaiti zerbait gertatu zaiola entzun, edo irratian entzun ez dakit nolako, eta esan, nahi olakoik ez, igual, neri olakorik ez, nahi gaski pasatzen ez utzi, eta igual bere aurretiezko borondateak hori da, eta familia jakin behar duna da, aita nola zan, ama nolakoa zan, o nire senarra nire emaztea nolakoa da, ez? Zenaiko luke, hau ez nuke nahi, eta garrantzitsuena da, zu gertuko honekin konversazio bat eukitzea. Ailatzen bada, zu komunikatu ez zaitezken momentu bat, jakitea zure ondokoek zuk nahiko zunukena egingo luketela. Eta dokumentu bat baldin bado, asko hobeto zure senitartekoa lasaituko du, eta medikoa lasaituko du, eta zu lasai zaude zure borondateak horre reflejatuta daudela. Baina batzutan, izgutxiko pertsonekin, nik askotan komunikazioa eta lantzen dugu, eta formatzen saiatzen gara, baina batzukin ez daizue, ni hola, ni de koña, jazta. Argi dago. Jazta. Edo, bueno, nahitxoakei gutxi, eta nahitxoakei gutxi, behiatzen diozu semeari edo alabari edo ezautzen duen norbait, eta zaizu beida, horrek esan nahi du, hau, eta kitxo. Eta komunikazio batzutan hori da. Harrapatzea, bestela idealizatu egiten dugu elkarrizketak izan behar dira, eta badago generazio batek ez du hitz egingo, ez dira datosan lekutatik, ez? Hoi ba. Hori oso importantea zuk esan duzuna. Bai, konversazioek
eta errak dira, eta gertuko norbaitekin eukitzen badituzu, sakontasun batea juten zea, eta gai horre gaina beste gai sakon batzuk ekarriko ditu segurenik, baino batzutan, pues, jende heldua esan dut, baina hitz gutxiko jendea izan daiteke, eta hitz gutxiko jendeak nahikoa daukazu jakiteakin beste eriotz bat gertatu danean ze komentario egin ditun, eta igual hori nahikoa da. Ez daka balio legal berdina, mediku batek ezingo du esan ez, paziente honek hau eskatu du, baino pazientea komunikatu ezin danean, senitartekoekin hartuko dira erabakiak, eta senitartekoek garbi baldin badute, ez, bida, pertsona bitz gutxikoa da, baina ni badakit, bere laguna hiltzanean, hau eta hau esan zula, eta berak ez lukena hola egon nahi, bai, bera sedatzekoekin ados lehoke, edo erraustearekin, edo olako edo alako omenaldi egitearekin, eta... Ezerra, beste kasu bat emango dizu ja amaitzen joateko, eta da, haunek asko harritzen naute oraindik, baina dira ospitalean, gaixotasun larri bat, eta kontatu, kasu bat baino gehiago, esan didate, sedazioa eman da, berez, ez dakigu, guk ez dakigu ze sustantzi edo ze, baina sedatuta, eta minez, eta eskatu mesedez dosia handitzeko, eta ez daukala minik, hori ezin duela minik izan, eta sufritzen eduki. Eta esaten, kontatzen zidatenak, kasu ezberdinak, benetan, ezin eman, nola, hiltzen ari zenak, edo bai, oean zegoenak, esaten, mesedez lagundu niri, lagundu esan emateko, berak eskatu eman mesedez, min daukat. Eta besteak, medikuak, esatea imposiblea da, ze eman diogun dosiarekin ez dauka minik, Eta hori medikua zan batek ere kontatu zidan, ezta? Esan ezin nuen ezer egin, ze beste mediku bat zan, eta arek esaten zuen, ez zala dosia azela, eta minez zegoen. Bueno, horrelako egoerekin, esaten du, baina nola da posible? Eta orduan, ez dakit zuk, ezin dozu edo zerrezan, ez da, hor dago bakoitzak beren iritzia, eta hori, baina harritzen hau sedazio aringarria izan, ditugun legeak izan, eta oraindik olako kasuak ere ematea, ez da, minez egotea jendea. Nik uste zorionez gerota gutxigo, kasu konkretuak eta lehen esan detena, hankas hartzeko posibilidadeak, gertatu daiteke, sedatuta egon da, bai, askotan keinu, inkomodidade edo keinuak eta ikustea gertatze zaigu. Nik uste tolakoak gehiago gertatzen diala, zainketa aringarriak ez dien unitateetan, pues, norbait sedatu beharra dagonean, eta igual, hain maiz eta egiten ez dutenean, baina nik uste oso tarteka guri ere gertatu izan zaigula. Leheno esan dizuten kausu horiek bezala logikatik anies egiten duela, inkluso gu ere beldurrez, dosi gehiago sartzen baden, neronek sortu araziko dut geldialdi kardiorrespiratorio, momentuan, ezin dia, medikamentu batzuen dosie bapatean oso altuak izan ezkeo, momentuan egin dezakezu geldialdi bat, eta sedazioaren helburua ez da hori, eta batzutan igual gure beldurretatikan gehiago ez egitea, eta dosi brutal batzukin nahitu, eta sintomak ikustea. Sintoma horietan mina edo sufrimendua dagon jakitea ere batzutan zaila da, tokatu izan zaigu oso keinu traketxeak pazientea buila batian eta ez azken momentuan, baizik azken egunetan eta aurrengo egunean pazientearekin hitz egin ahal izan eta atzo ze gaizkita. Ez naiz ezertaz gogoratzen. Azken egun eta azken orduetan gertatzen dien mugimendu, keinu, keja, junaidet, lagundu, etxean hijoa, komentario asko pazientek egiten dituztenak, gero hitz egiteko aukera daukagun gutxiekin, askotan ez dia gogoratzen edo ez daukate sentsazio txarrori. Orduan hor, kontzientzian, buruan eta sentimenduan ze gertatzen dan, hontan urte asko pasata ere, hendikan misterio bada, ez? Baina gertatu daitekela oso kasu berezietan, baina hor danok galtzen dugu pixkat iparra, ez dakigu ze gertatzen ari dan. Nere esperientzian oso kasu bakanak, oso kasu bereziak, eta esatezu, medikazio gehiago jarriko dut, eta ikusten duzu, beste sintoma batzuk diala sedazio sakonarenak, eta enkanbio, aurpegiaren keinua izan daiteke, edo minbera, edo inkomodo, egotearena, baina igual,
momentu hortan ere izan daiteke pentsamendu oso traketsu bat pertsona horrentzat, eta daka min edo beldurra aurpegi bat. Eta hitz egin ahal izan dugun pazientekin, batzuk esaten ditut, nik atzo, ez naiz goatzen ezertaz. Eta baina ez da zuritzeko modu bat ere, kasu bakan batzutan, bai izan dugula, atzo ze gaua, eta horrengo unean pazientearekin hitzein eta ez zanola. Ez da kasu konkreto horiek lasaitzeko goz bakarrik, baizik gertatu izan zaigulako. Eta gero badaudelako kasu oso bakanak, ez dakigunak. Egianak gure medioak erabiltzen, beti erabiltzen ditugunak, gehiago, eta hala ere ez gaudenak gu ere lasai, pertsona hori lasai utzi degunik. Bai, izan daitik. Zuri entzunda, burura datorkidana da, ze garrantzitsua dan zaintza aringarrietako ezagutzak izatea, ezta? Zuri entzunda, da beste kasuak eta entzunda argi zegoen honek ez iran, zaintza aringarrietako profesionalak, eta bazeuden datuak esaten, ez zuten kontrolatu horren beste. Zuek dakizuen beste ez ekiten, ez momentua sortzen, ez komunikazioa egiten, ez hainbeste gauza esan dituzunak, orduan hor urtetzen ea zaintza aringarrien ezagutza zabaltzen dan medikuntza fakultate guztietan eta behingoz egituratzen dan espezialitate bezala edo olako ez denak hilko direlako zuekin, baina behintzat bai ondo babestuta egoteko, bai profesionalak eta baita herritarrak ere. Hombre, nik uste espezialitatea egotea ondo legokela, oin diploma bat aterako da, eta esperientzia dakagunok, eta emango digute, eta bestela lortzeko modua izango da, eta bar, baina nik uste ezagupen minimo batzu fakultatean izan barko liretekela. Osea, medikuntzan lizentziatutako guztiek, ez dakiz noainoko sakontasun, baina medikuntzan arituko dien guztiei, pazienteren bat suertatuko zaie, zainketa aringarriren bat behar duna. Eta gero eukiarren espezialista bat deitzeko moduan eta kontsultatzeko moduan, nik uste ezagupen minimo batzuk danok izan barko genuzkela, eta nik ez nituen jaso, Gero izan du da hor aukerazko asignatura bezala, baino nik uste derrigorrezkoa izan barko. Derrigorrezko ezagupen minimo batzuk, bai, esketan hori suertatuko zaigu sendatzen ez dan paziente bat. Bueno, dano pasako beha hortik, ez? Bai, mediku eta ez medikuak, orduan. Bai, tabua, heriotzaren tabua, danian dago, bai, hezkuntzan, medikuntzan, ez da pentsatzen medikuntzan, ez da egongo, badago, eta Bai, eta gaina, segun ze espezialidadetan, jakinarren, eta evidentea izan arren, ze lau urteko ume bati esplikatzen zaio, frakaso bezala bizitzen da. Bai, baldimazea beti sendatzeko saio hortan, eta jakinarren, pazienteak hilko direla, eta danok hilko gehala, bueno, hortikan aurrean nik ja ez da kazer eginik, ez? Bai, euki beharko zenuke, behintzat ondoan, egon. Baina, bueno, bai. Bainigo, eskerrik asko zure jakintzat esperientzia partekatziarren, petza nik ikasi dut, eta entzuten ari direnapen ikasiko zutela zurekin. Ez da izango azkena, gaiak etorriko dira ba, eriotza prozesuaren inguruan. Nire eskertu da, pixka bat gai hauek egunero lanean erabiltzen ditugu, baina etxe askotan erabiltzen ditugu, eta beste etxeren batea ailatzen baldin bada, postuko nitzak ere bai, eta gustora handu naiz nire bai. Eskerrik asko. Urrengo arte, orduan. Urrengo arte. Mila esker zurire. Bueno, geratzen gara saio honekin, urrengo saioan alkartuko gara, 2 aste barru inguru, eta informazioa aurkituko duzue aurreko saiona, eta beste informazio gehigarriak nererkiaga.eusean, eta ondo bizi, bizi, eta hilarte bizi.